12 urte arte eskolan. Orduan, klaro, basarri etorri zian, gerratek kasuntuakin, kalian bizi ginen aztiezun, etorri biharra izan duen duen, eta etorri ginen errani eta hor basarren jartu duen, da basarri jarri ginen. Eta, klaro, nintzen zarrena, 12 urtegin. Eta eskolatik atea intzieten, esniak eta berdurak eta hola, saldu bihartzialako eta zarrena nintzen, umien nintzen, baina zarrena nintzen. Lana, asko, eta labadori gabe. Berdura saltzen, berretxan. Berdura eta esnia saltzen, antxik ezin honik erdaraz. Ordu arte bitartean, kaxeraz deitze ziuten denak, kalian. Berlotze herra, bai, baina? Aitzegea dibujuak eta iten ere, eta gero, ozera, bai, gimnasioare bai, ebardi ertia kompleto, Dakau, bai. Eta gero arratzaldien, arratzaldien librexio. Egualdi una baldima terraza dakau beharra, eta terrazan. Euskil jartu ibili o terrazan, bai, terraza oso ona txiontan. Nerviosa, ni gauzoitan sekulan ibilita, nerviosa, baina beste dinoko euskeraz hitzeiteko. Janire, bai. Bai, oso jatorra, Jesus, bai. Bai, beti ezauna, bakizu, beti zein egin itzein gozunu ez daizkizu, hasi bitarte, baina bai, lasaio, bai. Oso ondo, bai. Atzaldeko zeiak artean ondu ginen, jateko ere oso ondo mantziguten, kantorak ebaginean, oso dotore.